Kaixo eta ongi etorriak bertze behin magazinera hementxen gaude. Gaur asteazkena da, abenduaren 14 eta gaurkoan ere bai, bi elkarrizketa izanen ditugun nola ez. Lehenik eta behin, Bea Seberrekin egonen gara, bera nahi zen adingabe transexualen familien elkartea bertako bozera mailea da, eta berarekin egonen gara translegearen inguruan solasean. Zehazki translegea, azkenen ez da translegea izango, berak kontatuko digun moduan izan ere, bertze lege baten LGTB legearen barruan txertatu dute, horko azpiatal baten moduan, berak argituko digu zer gertatzen ari den lege honekin zergatik arrotu diren hautsak eta zein diren haien iritziak eta posturak honen inguruan. Bigarren elkarrizketan berriz, Iker Albarezekin egonen gara Arribitxi Deiadar diska kaleratu dute, 2 txistularik egin dute eta soinu aski bereziak eta deigarriak, tradizioa, baina tradizioa berritua erabiliko dute eta hori kontatuko digu Ikerrek. Az gaitezen, betiko dukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. Kristo aurreko 1152ko, abenduaren 14 omen zen, ezagutzen den lehen lan greba egin zen, antzinako Egipton Ramses hirugarrenaren garaian, Turinen dagoen papiro batean bilduta dago informazio hori. 1833an, berriz, Tomas Zumalakarregi, Carlos Maria Isidro Borboikoaren aldeko ejerzitoaren komandante nagusia izendatu zuten Lizarran. 1884ko abenduaren 14an, Alemanian Berlingo konferentzia hasi zen. Estatu Europarrek Afrika euren artean banatuko zuten. Eta 1924an, lehen irrati emisora inauguratu zen ofizialki Espainian, eta 3. Europan, Radio Barcelona. Ikus dezagun, aste honetako agenda. Gaur asteazkena, Virginia Albiraren eskutik, Irrintzi AEK Euskaltegian atxaldeko bortzetan, ipuin kontalaria eta tailerra. Espazioa hezkuntzaren zerbitzura hitzaldia, Aitor Aspe arkitektoren eskutik, atxaldeko 6etan Laban. 1001 ipuin kontalaria Nafarroko liburutegian, atxaldeko 6etan, 4 urtetik aurrerako aurrentzat, sarrera doakoa edukia bete arte. Amaiur bat urtero Jon Alonsoren liburuaren aurkezpena ere izanen dugu. Alonso, bera eta Elurre Iriarteren eskutik izanen da aurkezpena atxaldeko 8etan Zaldikon. Hortzegunean berriz, Iruñeko planetarioan atxaldeko 7:30 Txomin Artolarekin errezitaldi musikatua, Walt Whitmanen Belar Ostoak. Yamagutxiko liburutegi publikoan, Kamishibai ipuin kontalaria Isabel Salcedoren eskutik, arratsaldeko 6etan. Ostiralean irakurle taldea Cormac McCarthyren Jainkoaren semea liburuaren bueltan bilduko dira, 7etan Katakraken. Eta geltokiko, Artisautza Azokan Planetak eta Margo Sorkuntza tailerra, 6 eta 12 urte arteko aurrentzat, Kurunkun Txontxongiloaren eskutik atxaldeko bortzetan. Larun batean, Atortxurrok elkartasun jaialdiaren 27. edizioa Atarrabian, 17 talde hariko dira, haien artean La Furia Bulego, Angelusa Patrida Merina Gris, Segismundo Toxikomano, Odolkiak Ordainetan Brigade Loko Odei Barroso eta Raimundo El Canastero, lauetan hasiko da. Aurrendako sormen gunean Baldi Berdea, Buztin Zuria, tailerra Sanduzaleko Zibiboxen. Lantegiotan aurrek hainbat proposamen landuko dituzte pintura miatzeko eta kolorekin eta formekin jolasteko. Atxaldeko 8:30. Baitere, tira aurrera, aurreta familientzako antzerkia. Mendiorriko Zibiboxean atxaldeko 6:30. Eta ze artista talentu lehiaketa Zizur Nagusiko kulturretxean 7:00. Atxaldeko 7:30 Lore Zulaika eta Zuri Bost Niri 6 DJ-aren eskutik musika, labak eta Zaldiko Maldiko kantolatua Zaldikon. Eta igandean bukatzeko nola ez, bertsolari txapelketa nagusiko finala jokatuko dute Nafarro Arenan. Alaitz Rekondo Ferrero, Aritz Bidegain Aire, Idoia Anzorandia Kareaga eta Jon Zaldua Brit izanen dira aurkezleak. Nafarro Arenan, ameketan. Ikus ditzagun egunkarien azalak. Diario de Notiziasen lerroburu nagusian,
Familien legeak 9 egunera arte luzatzen ditu senideak eta bizikideak zaintzeko baimenak. Ordaindutakoaren araberako prestazioak edo langabezia jasotzen ari diren familiei 100 euroko laguntza ematen die 0 eta 3 urte bitarteko seme alaba bakoitzeko. Argazken berriz, bertso txapelketan nagusian egonen diren bertsolariak eta izenburuan Iruñea bertso estandarako prest. Igandean Navarra Arenan jokatuko da bertsolari txapelketa nagusiko finala eta 13.000 lagun izanen dira bertan. Berri gehiagotan PPek baztertu egin du UPN-rekin koalizioan aurkezte hauteskunde orokorretan. Eta Nafarroan 817 tabernek dute apustu makina. Diario de Navarran, PPek UPN-eri ohartarazi dio hautsiz gero ez direla elkarrekin joango hauteskunde orokorretara. Erregionalistek erantzun dute popularrak etsaiz okertu direla. Argazkian berriz, gailu handi bat eta izenburuan fusio nuklearra hurbilago. Hamarkada gutxi barru iritsiko den energia garbi eta agortezinari bidea ireki diote AEB-ko zientzialariek. Bertze lerroburu batean, Nafarroa marka Nafarrak batzen dituena. Hobekuntzaren 40 urteek eta aniztasunak markatzen dute Diario de Navarra eta Foru gizartearen arteko topaketa. Gara egunkarian, mezuen gurutzaketak Ulma eta Oronako batzarrak tenkatzen ditu. Ulma eta Oronako bazkideek ostiralean erabakiko dute euren etorkizuna Mondragon korporazioan. Tonua igo eginda azken egunotan. Argazkian berriz, larunbat honetako bertso finalean egonen diren 8 bertsolarien argazkia. Eta izenburuan, 8kotea Nafarroa Arenara salto egiteko prest. Berri gehiagotan, protestak atzeratu dituzte Osakidetzan elkarrizketaren zain, baitere PPek UPN-eri erantzun dio estatuetan haustura historikoa eginez. Eta fusio nuklearraren etilak beste eredu baterako bideak ireki ditu. Azkenik, Amnistia Internazionalek krimenak eta tragedia estaltzea leporatu die Madrili eta Rabati. Berri egunkarian, argazki handi batean, fusio nuklearraren zentral baten barrualdea ageri da eta lerroburuan energia garbi eta agorrezina lortzeko esperantza. Amerikako estatu batuek baieztatu dute fusio errentagarria lortu dutela lehen aldiz. Hau da, gastaturikoa baino energia gehiago ateratzea erreakziotik. Erregai fosilak eta zentral nuklearrak ordezkatzeko bidea ireki duela adierazi dute esperimentuaren sustatzaileek. Fernando Plazaola, fisikan doktorea denaren hitzak, esperimentu bat da eta hortik zentral elektriko batera joateko asko falta da oraindik. Argazkien berriz, Iruñeko oholtza altxatzeko zain izenburuan bertsolari txapelketa nagusiko finala aurkeztu dute Nafarroa Arenan. Kokalekua da berritasun nagusietako bat, emakume bat baino gehiago ariko dira lehenengoz. Berri gehiagotan, Txileko alderdiek adostu dute datorren urteko azaroan egitea konstituzio berriari buruzko galdeketa. Baitere, Bizkaiko garraiolariek adierazi dute bide sari berrien ondorioz kontsumo katea osoa garestituko dela. Eta senideak eta bizikideak zaintzeko 9 eguneko baimen bat ezarriko da hegoaldean. Eta kitzeko Euskal Herria Irratian, izenburu nagusian, estandarako prest dira finalistak. Gogotsu eta ilusioz, heldu dira bertsolari txapelketa nagusiko finalera, Joane Zilarregi, Sustraiko Lina, Maialen Lujanbio, Alaia Martin, Aitor Mendiluze, Beñat Gaztelumendi, Amets Arzaius eta Nerea Ibarzabal. Esanai politiko handiko finala izanen dela uste dute. Bertze berri batean, Isabel Artieda labeko kidearen hitzak. Euskarazko plaza gutxi izanen direla badakigu, baina une honetan 0 daude. Azkenik, espazioa hezkuntzaren zerbitzura, hitzaldia gaur Laban. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur asteazkena eguraldiak bide beretik jarraituko du. Temperatura maksimoak oro har ezer gutxi aldatuko dira eta Ebro ibarrean zertxo baita altuagoak izanen dira. Goizean hodeitza azulatuz joango da, ostarte politak irekiko dira eta giro atsegina izanen da. Atxaldean berriz fronte bat gerturatuz joanen da eta hodeiak ugaritu eta gauean baliteke zaparrada batzuk botatzea. Ego edo ego mendebaldeko haizea arrotuta ibiliko da eta haizelekuetan bereziki mendebaldean. Bihar, hortzegunean, eguraldia nahasiagoa izanen da, arratsaldean batez ere. Goizean haizea hego mendebaldetik ibiliko da, goizaldean zakarragoa haizeguneetan, baina eguerditik aurrera mendebal edo ipar mendebaldera aldatuz joanen da.
Haizearen norabide aldaketarekin bat, temperaturaren beherakada nabarituko dugu eta maksimoak 11-15 graduren bueltan geldituko dira. Zaparradak bota ditzake, arratsaldean bereziki. Orduan, hodei gehiago agertuko dira eta giroa goibelagoa izanen da. Madri alde horretan arrabots handia eta hutsak altxatu dira. Trans legeari dagokionez, tramitatzen ari diren lege horren inguruan, hortzen gobernuko alderdiek beraiek badituzte beren gatazkak horren inguruan eta bazidurien etzegoela arazorik, baina hasi dire hautsak arrotzen erratekenen moduan, jendarteko eta komunikabideetako alderdi ezberdinak ez dakigu ze helbururekin edo zein kasutan hortzen trans kolektiboak, feministak, LGTBIQ alderdietakoak, inguru guzti hauetako mugimenduak hasi dira haien nolabait ere eskubideak aldarrikatzen, jendarte hobe bat egiteko xede horrekin, eta larun batean zehazki bildu ziren hemen ere, Nafarroan hoixen aldarrikatzeko, eta hori pixkat hobe ezagutzeko, ulertzeko, naizen, persona transen familien kolektibo honen bozeramailea den Bea Seberrekin egonen gara. Bea, mentxen zaude, atxaldeon? Arratsaldeon. Bea, larun batean bildu zineten, hain zuzen ere, eskubide horiek aldarrikatzeko. Bea, zer zegoen jokoan, zergatik elkartu zineten? Kontua da, azken finean, lege hau ez dela trans lege bat, hori ere argitu behar dugu, ze Podemos eta PSOEren arteko gobernu akordioan adostu bazen ere bi lege egongo zirela, LGTBI lege bat eta trans lege bat, azkenean PSOEk akordio hori hautsi eta LGTB legea aurrera ateratzea, baino zen adostu eta bertan transexualitateari buruzko artikulu batzuk sartzea, ez? Orduan, artikulu horiek ziren batez ere erregistroan izena eta sexua aipamena aldatzeko, ze bete behar eta ze baldintza jartzen ziren horren inguruan, ez? Ze gertatzen zen? Horre zirriborroan sartzen zala 12 urtetik gorako pertsonek izango zutela erregistroan datu hauek aldatu. Guretzako hori atzera pausua zen, izan ere orain arte aldatzen nahi dira, hain zuzen ere Nafarroan bereziki Iruñan 5 edo 6 urtetik, eta gainera horrez gain PSEek emendakin bat jarri zuen, 16 urtetik aurrera izateko, ez? Orduan guk arriskuan ikusten genuen adingabeko transexualen familien elkartea izanik, nolabait aurrera pausu bat emoteko, eta orain azalduko dizuet ze aurrera pausu suposatzen duen legeak, haurtzaroa baztertzea edo haurtzaroaren eskubideak saldu behar izatea beste zer lortzeko. Eta zer zen planteatzen dena edo zer da planteatzen dena lege honetan, planteatzen da ezabatzea edo kentzea orain arte egon diren bi baldintza edo bi bete behar. Bat zen aurkeztu behar dela munduko osasun erakundeak dagoeneko existitzen eztan buruko gaitz baten txosten psikiatrikoa, eta bigarrena, bai ala bai, dokumentazioa aldatu ahal izateko pertsona transexualek 2 urteko hormonazioa jaso behar dutela. Azkenean, atzo onartu zen legearen, behintzat lehen urratsa emon da, onarpen horretan, alde hau aurrera atera da, PSOEk ez zuen aurkeztu emendakin hori, eta beraz, 12 urtetik aurrera ezartzen dira eskubide hauek. Ze gertatzen da? Orain arte PSOEk emendakin asko sartu dituela, atzeratu nahi izan duela legea, hainbat aldaketa eskatu ditu, eta larun batean egin zen elkarretaratzea izan zen batez ere, legea lehen
ateratzea eskatzeko, eta gure aldetik haurtzaroa baztertua ez geratzeko. Alde batetik pozik gaude lortu delako bi baldintza horiek ezabatzea, eta beraz 12 urtetik aurreko pertsonek ez dituzte txosten psikiatrikoak aurkeztu beharko, eta ez daude behartuta egongo 2 urteko hormonazioak egitera, baina beste alde batetik atzera pausua hemetik aurrera 12 urtetik berakoek ezin izango dituztelako euren adineko beste haur guztiek dituzten eskubide berdinak izan. Hau da, euren dokumentazioan egunerokoan erabiltzen duten izena eta beurena dan sexu aipamena agertzea. Bea, entzuna dut, noizbait ere inkesten arabera eta Espainiako gizarteak orokorrean erabat onesten duela trans pertsonen berdintasuna bermatzea, ez dagoela hor inongo arazorik, baina badirudi jendarteko sektore batzuetan, bai PSOEna eta ez ere PSOEtik eskuinera dauden alderdi politikoetan, eta hor badirela erresistentziak. Beraz, nolabait ere badago hor ez dakit diferentzia bat, ez? Jendarteak pentsatzen du gauza bat, baina gero daude, ez dakit diren, botere mediatikoak, botere ekonomikoak eta bertzelakoak, ez dutela hau erabat ongi ikusten. Zer gertatzen da hor beha? Egia esan, hasieran guk ikusten genuen hasieratik, legearen zirriborroa egiteko maila sortu zenetik, ikusten genuen gobernuan, nolabait gobernuko kideen artean bazegoela lehia berdintasun sailaren barnean, gu pentsatzen genuen botere gatazka bat zela, eta ez zuela eragin handirik izango, ez? Zuk esaten duzun bezala, jendarteak edo ez duelako halako iritzirik. Baina nolabait, gai honen inguruan ez ezagutza handia dagoenez, hasi dira, hainbat sektoretatik gezurrak zabaltzen, buloak edo fake news horiek zabaltzen, eta sektore batek sinestu egin ditu. Ulergarria da ez jakintasuna hain handia izanik, ez? Orduan, nolabait zabaldu da pixka bat horre oso modu gainera violentoan, ez? Joera bat orain arte ikusi ez duguna. Espero dugu, behin legea onartuta eta lehen urratsa emonda aste honetan eta ikusita, benetan zabaldu dituzten beldurroiek ez direla egiazkoak, hori ikusita lasaituko dela giroa, ze lege honek ekarri duen gauza kaltegarri bat izan da, lehen esan duzun bezala, ez? Hautsak arrotu dituela alderdi politikoen artean, eta hortik zabaldu dela gizarteko hainbat sektoretara, eta honek eragina izan duela pertsona transexualen bizitza, eguneroko bizitzan eta errealitatean, eta eraso gehiago, violentzia gehiago, eta euren bizimodua kaskartu dela nolabait horren eraginez. Ez gara konturatzen batzuetan halako egoerek zen olako kaltea sortzen duten pertsonen bizitzetan, ez? Bea, lege honek ekartzen duena, nolabait ere, da Espainia estatu bezala, Europarekiko legediara egokitzea, berdintzea, nolabait ere, ez dakit, hitz komatxo artean erranta modernizatzea ekartzen du? Begirak, argi izan behar dugun beste gauza bat da, honek bakarrik eragiten duela estatu mailako eskuduntzei, nolabait esateko erregistroari dagokiona, baino ez duela arautzen, ez? Transexualitateari dagokionez, gero LGTBIQ pertsonekiko beste eskubide batzuk bermatzen ditu, eta baina transexualitateari dagokionez, erregistroan izena eta sexu aipamena aldatzea baino ez du arautzen. Zer esan nahi du horrek? Beste guztia, guk araututa daukagu. Nafarroan 2017ko legea daukagu, estatuko honena esango nukenik, gero beste gauza da legeak gero garapen bat behar duela eta benetako politikak egitea, baina lege bezala hor bermatzen dira eskubideak osasun alorrean, hezkuntza alorrean, gizarte alorrean, orduan argi eduki behar dugu estatuko legea ze murritza den zentzu honetan, hemen baditugulako eskumenak eta horiek betetzen direlako 2017ko legearekin. Eta zuk esan duzun bezala, autodeterminazioa Nafarroko legean eta
estatuko 13 erkidegoetako legeetan onartuta dago eta adierazita dago, eta nazioarte mailan 24 herrialdetan be bai, ez? Argentinan 2012tik, Danimarkan 2014tik, eta bueno, pixka bat estatuko legeak ere hurbilketa hori egin nahi zuen, pentsa 2007ko erregistroaren legeak oraindik ere inposatzen zuelako 2 urteko hormonazioa, eta hori osasun eskubideen aurkakoa da, ez? Nolabait aurrera egin behar zuen, Europatik ere hainbat direktiba egon direlako, hau honelako joera hartzeko gomendatuz estatuak, ez? Eta, bueno, nolabait denbora aurrera doa, eta ezinezkoa da 2007ko halako lege bat mantentzea estatu mailan erkidego guztietan hori gaindituta dauenean eta Europan ere gaindituta dauenean. Beraz, nik ongi ulertzeko erkidegoetan, baldin badago honen gainean erabakitzeko aukera, zer aldatzen zuen lege honek? Zer ekartzen zuen berria? Erregistroan izena eta sexu aipamena aldatzea, hori baino ez. Eta pentsa, horre atzetik zeuen beldurra hori zabaltzen zutenek nolabait zabaltzen zuten ideia edo datzen zuten ideia zan nolabait sexu aipamena eta izena aldatzen ez badizutela erregistroan, ez zarela zu izango, baina honek ez daka funtsarik, hau da pertsona hauei naiz eta karneta ez aldatu, ez diezu aldatuko nortzuk diren. Jarraituko dute izen hori egunerokoan erabiltzen, biziko dira diren moduan, eta euren paperek hori ez agertzeak ekarriko dituena da, intimitateari urraketak, euren egoerari buruzko azalpenak emon behar izatea, baina ez du eragotziko benetan direnak izatea. Jarraituko dute izen hori erabiltzen eta diren bezala bizitzen, ez? Nolabait, pertsona transexualak existitu dira beti, existituko dira, eta hemen eztabaidatzen ari zan eskubideak izan aldituzten ala ez. Eta antza, 12 urtetik berakoek ez daukate eskubideak, euren berdinak dituzten eskubideak izateko ahalmen hori, ez? Baina bai, beste guztia araututa dago hemengo legean, eta hemen hezkuntza protokoloan aldatzen da izena eskolako zerrendatan, eta transbide osasun zerbitzura baldin badoaz, hor ere badituzte euren eskubidea bermatuta, eta beraz, estatuko legeak erregistroarena baino zuen arautzen, ez? Gero, beste alde batetik egongo litzateke orokorrean LGTBIQ pertsona guztiak eskubide berdintasuna bermatzeko dauden beste atalak, ez? Baina bereziki teari buruz hori baino ez. Bea, salatzen duzu zuen egin zenuten komunikatuan larun batean, konbertsio terapiakin bukatu behar dela, guk ongi ulertzeko, hau da, aipatzen zenuen, 2 urteko, ez dakit ez, kuadro psikologiko horiek aurkeztu behar izatea, gero hormonatu behar izatea, zer dira konbertsio terapia hauek? Ez, beste kontu bat da, jakin badakigula zenbait sektoretan zabaltzen dela, hori sendatu aldela, inkluso psikologoen artean, bai homosexualitatearekin, bai transexualitatearekin, zabalduta dauela, nolabait hori pertsonaren erabakia izango balitz bezala, hori sendatu aldela, eta zientziak eta ikerketak erakutsi digu horrelako konbertsio terapiek sortzen dituztela suizidio sailak tasa altuagoak, sufrimendu handia eta ez direla eraginkorrak, ez? Orduan, legeak orokorrean LGTBI pertsonentzako eskubideen berma horren barne galerazten ditu honelako konbertsio terapiak, ez? Batzuetan eliza evangelikoak egiten ditu, edo beste eliza batzuek, eta baita zenbait osasun klinikek ere, ez? Eta psikologoek. Eta, ez daukatela funtsa zientifikorik, are gehiago demostratuta dagoela oso kaltegarriak eta arriskutsuak direla. Eta ideia da, beha aldarrikatzen dena da, hauek, terapia hauek, nolabait ere zigortzea, edo, nolabait ere mugatzea, ez, lege aldetik. Bai, hori da, horre legeak orokorrean, horrelako terapiak mundu mailan egindan bezala debekatzen ditu,
eta, bueno, gure apostua beti da gauzak debekatu behar ez izatea, baizik eta heziketaren bidez, bere, bueno, gauza zentzudunak egitea, ez? Eta, bueno, aniztasuna balore bezala daukan gizarte bat sortzea, eta ez, bueno, horrelako berezitasunak, pertsonen berezitasunak ezabatu nahi dituenak, ez? Bea, jendeak akaso izanen du, bueno, beldurraz, zabaldu diren zurrumur guzi hauekin, bulo guzi hauekin, akaso beldurra ematen aldu, halako aldaketa hauek, ez, identitatean egiten ditugun, edo izendatzen ditugun, izapidetzen ditugun aldaketa hauek, oso azkar egitea, ez? Eta jendeak errango du, haizu, bueno, horrek beharko du denbora bat, hau behar da ongi pentsatu, ez dakit zer, zergatik, ez dakit, ez da aukera on bat aipatzen dugun 2 urteko segida guzti hori egin behar izate, ez dakit, zer norbaite pentsatuko du, ez, haizu, honi denbora eman behar zaio, gauzak ezin dira, ez, errex egin. Alde batetik, ulertu behar dugu pertsona transexual guztiek ez dutela hormonazio prozesu bat jaso nahi. Emakume eta gizon izateko hainbat modu daude, eta ezin du inondik inora beharrezkoa izan mediku tratamendu bat jaso behar izatea dokumentazio bat aldatzeko. Hau osasun eskubideen aurkako eraso handia da, ez? Hori alde batetik, beraz, bete behar hori ezabatu behar zen, bai ala bai, ezin duzu pertsona bat behartu osasun tratamendu bat hartzera nahi ez badu. Eta gainera kontuan izan da, agian bere ugalketa aukerak murriztu edo ezabatuko dituela. Beste alde batetik, ez jakintasun handia dagoenez, jendeak ez daki identitatea eraikitzen dela bizitza osoan zehar autopertzepzioaren gainean, eta autopertzepzioa ezartzen da pertsona guztien artean 2 eta 4 urteren artean. Honek ze esan nahi du, adin horretarako haur guztie badakitela, autoklasifikatu dute euren burua sexualki eta klasifikatu dituzte sexualki inguruko guztia bebai, ez? Hori denek egiten dugu. Ze gertatzen da, gero, hainbat faktorek eragingo dutela identitate horren eraiki garapen hori eta noiz identifikatzen duten gertatzen dena, noiz diren gai hori onartzeko, noiz diren gai hori adierazteko. Beraz, izan daiteke haur batek 2 urtetik aurrera adieraztea, eta beste pertsona batek 50 urterekin adieraztea. Hainbat faktorek eragiten dutelako, eta bar. Baina argi dagoena da, behin pertsona batek adierazi duela eta izen aldaketa bat eskatu duela, eta bar, hori ez dela egun batetik bestera gertatzen den gauza bat. Hor, badagoela, ibilbide bat, askotan sufrimendu handia, eta puntu horretara arte iristeko, hainbat gauza gertatu direla, ez? Inork, hau ez da gauza erreza, inork ez du aukeratzen bide hau nahi duelako, inork ez du aukeratzen hainbeste sufrimendu eragin aldion bizitza edo ibilbide bat, beraz, ez da kapritxo bat. Inork ez du nahi bizitza zailago bat euki, beste guztien aurka jo, eta orduan, pixka bat fribolizatzea mingarria da, prozesu gogorrak dira askotan, eta ez da gauza bat erabakitzen dela egun batetik bestera. Demagun, norbait okertu egin dela, eta, bueno, pentsatu du, horti doala bere bidea, okertu dela esatea ere, ez zait gustatzen, baina, bueno, demagun euren tesien jarraituz, tesia ikasu eginez, okertu egin dela. Berriro aldatzen du izena, eta punto, esan edut, ez da ezer gertatu, ez? Dokumentazio administratiboari buruz ari gara. Hau da, nolabait esatea bezala, bueno, eskondu egiten badira, eta gero banandu egiten badira, damatu daitezke, berriro eskondu aldira, eta berriro banandu. Esan edut, dokumentazioari buruz ari gara. Gero, pertsonaren prozesuak izan daitezke anitzak, eta batez ere hormonazioa beharrezkoa egiten ez dugunez, hor ere, atxera buelta ez daukan ezer egiteko behartuta ez daude. Beraz, justo lege honek bermatzen du ez dela gertatuko atxera bueltarik ez daukan ezebez, eta okerroiek ez direla larriak izango nolabait, ez? Nik ez dut uste hori inoiz oker bat dela, pertsonen ibilbideak
anitzak dira eta izan daitezke oso ezberdinak, eta batzuetan bide batetik ote den jakiteko, bide hori ibili behar da. Eta gero ez bada, beste bide bat hartu ahal dugu. Hala ere, argi utzi behar da ere, zabaltzen diren gezurren artean, bai Pediatrics aldizkarian, bai The Lancet aldizkari zientifikoan, publikatu diren ikerketa guztien arabera, azkenean egiazkoak izaten, transexualitate kasuak ez direnak 2% ingurua direla, ez? 2% ezin dugu nolabait gida bezala erabili 98% eskubideak ez bermatzeko, ez? Nolabait violentzia indarkeri matxista alorrean izango litzateke esatea bezala, ez dugu arautuko ze salaketa faltsuak daude, ez? Ez daka zentzurik, hemen ere gauza bera. Bea, alderdi politikoei eta orain legealdi berriari begira, ze mezu bidaltzen diozu bukatzeko? Urrats txiki bat eman dugula, ez? Nolabait despatologizazioan eta autodeterminazioan, bi baldintza horiek gainditu direlako, baina oraindik bide handia dakagula, bide luzea dakagula aurretik, alde batetik gure haurtzaroa ez dugula eskubiderik gabe utziko, eta jarraituko dugula euren alde lanean, eta beste alde batetik, legez gain, marko juridikoa behar dugula, baina hortik aurrera guretzako garrantzitsuena da heziketa. Heziketa, sexuen heziketa zabaltzea, eta horrek erraztuko dituela hainbat gauza, eta denentzako, lehen esan dudan bezala, sortuko dugula aniztasuna balore bezala hartzen duen jendarte bat, eta hor, danak gara irabazle. Bea Seber, naizeneko bozeramailea, eskerrik asko minutu hauengatik. Zuei, eskerrik asko. Udaletako albisteak. Etxaurin abenduaren 17an rap tailerra egonen da udaletxean 12 urtetik gorako jendearentzat. 6etan izanen da, kultura eta berdintasun taldeak antolatzen du. Iruñeak ibilgailu elektrikoen erabilera sustatzen du hiriko salgaien banaketan. Lodisna enpresak azken 1000ko zerbitzu berri bat jarri du abian Iruñean jasangarriagoa eta ingurumena errespetatzen duena. Bertze berri batean 21 talde, abesbatza eta taldek Gabonetako musikaz girotuko dituzte Iruñeko kaleak asteazken honetatik urtea amaitu arte. Ia egunero izango dira emanaldiak hiriko auzoetan barrena, bihar lehen hezkuntzako ikasleekin hasita. Eta hirigintza gerentziak Txantre auzoko Doneiakue bidea, parkearen bigarren faseko obrak lizitatuko ditu asteazkenean, gaurtxe bertan. Obrak lehiaketara aterako dira 2 milioi euroko aurrekontuarekin eta gauzatzeko 12 hilabeteko epearekin. Azkenik udaleko garbiketa zerbitzuek egunero 420 metro kubiko inguru biltzen dituzte hiriko bide eta espaloietatik. Hosto ez ari gara. Hostoaren erorketa 3 aste inguru atzeratu da Iruñean, udazken honetako baldintza klimatologiko. Bigarren elkarrizketa honetan, diska baten aurkezpena, Deiadar, hain zuzen ere, Harribitxi taldeak kaleratu berri duena, hain zuzen ere, gaur Iruñeko Kondestable Jauregian aurkeztuko dute, 7:30, baino guk sorte izan dugu, pixket lehenago honetaz solasteko, hain zuzen ere, Iker Alvarez, taldeko kideetako batekin, bertzea Aitor Urkiza dugu, guk Iker dugu gaur atxalde honetan hemen, honetaz, Deiadarrez solasteko, atxalde hon Iker. Arratsalde hon Gorka, mila esker gomidatzeagatik superpozik gauz hemen egoteagatik eta zurekin solas alditxo aukitzeagatik. Guk pozikago oraindik, Iker, Deiadar, Harribitxiren lehenengo CD-a, ezagit, konten, ze sentsaziorekin? Jaso ditugun input guztiak nahiko onak eta gu ere gustora, hau da, lana
denborarekin eta ondo egindako sentsazio horrekaz. Azkenean, diska hau ez da orain dela gitxi egindako zehozer, hau da, labean ia 2 urtez lanean ibili garen prozesu baten ondorioa, ezta? Azkenean Harribitxi, Aitor Urkiza eta Iker, ni neu, elkar ikasi genuen hemengo Nafarroako Goi Mailako Kontserbatorioan, eta betidanik egon gara jotzen beste proiektu batzuetan, baina gogoa geneukan juntatzeko zehozer barria eta elkarrekin elkarlanean aritzeko, ezta? Eta ja pandemia garaietan hasi ginen apur bat, bakizu, pandemiako aspertze une horietan, zorokerietarako aukera ematen. Bueltak ematen proiektutxu baten ideiari edo, ezta? Proto-ideia behintzat. Eta hasi ginen, elkarrekin, txistulari duoan, musika tradizionaleko eta repertorio tradizionaleko pieza batzuk jotzen, baina pixkanaka timbre berri batzuk sortzen, eta, bide apurtxu bet horren ohikoak ez direnak edo esploratzen, eta pixkanaka joan ginen proiektuari forma ematen. Azkenean guk egiten duguna da, txistulari duoari bueltatxu bet emon, eta apur bat nolabait ere rekuperatu, ezta? Gaur egun, txistulari banda tradizional batetan beti aurkitzen duzu. Lehenengo txistularia, bigarren txistularia, silbotaria, eta gero atabalaria edo perkusionista bat, ezta? Eta, gu nahi genuena zen, aurretiagotik eta plazetan eta ikusten zen txistulari duoaren figura, edo txistulari eta atabalariarena berriro ere nolabait hartu, baina bueltatxu bet eman, ezta? Eta hasi ginen, hori, apurtxu bet evoluzionatzen ideia, eta azkenean gara, iaia, orkesta gizon antzera ibiltzen garen duoa, ezta? Eta etekin handia ateratzea, bai eskuei, bai oinei, eta, hori, gure txistua dauzkan aukera guztiei alik eta etekin handien ateratzea, eta timbre eta kolore berriak ere sartzea, apurtxu bet jolazteko eta eraldatzen joateko. Suaren elementua ikusten da erabili duzuela, non baitere, hor ikusten dugu begian, sua baitere, pentsatzeu diskaren azalean bertan ere agertzen da pixke suaren elementua, ezagit, badu txinparta berezi bat diska honek? Egia da, suaren figura sormenarekin lotuta dagoela, eta gure diska honen diseinua egin duen ilustratzailea eta diseinatzailea, Inge Konde denak, maisutasunez lortu da, apurtxu bat proiektuaren esentzia hori diseinu guztietan eta edizio berezi honetan, gero azalduko dizudana, isladatzea. Gainera izan da, prozesu supererreza berarekin dalako pertsona superegokia gurea bezalako proiektu batentzako. Bera, grafikoki diseinuetan jantzia izateaz gain, kontserbatorioan ere ezagutu genuen eta konpositorea da. Orduan, klaro, kriston gaitasuna dauka berak, guk musikaren bitartez adierazi nahi dugun hori guztia adierazpen grafiko bihurtzen eta diseinu batetan isladatzen. Eta gainera ez da bakarrik tema edo musikaren atzean dauden istorioak isladatzea, baizik eta berarekin ere lenguaia tekniko, musikaren barruan dagoen lenguaia tekniko hori erabili dezakegu berak oso ondo kontrolatzen duelako. Hain zuzen ere, Iker, lehenago egon naiz, entzuten YouTubeen zuen kanta hauek, eta hain zuzen ere, abesti bakoitzak badu bere iruditegi aski ederra, eta uste dut, kaxa honen barruan, edizio honen barruan ere, aurkitzen dugula halako zerbait ere, ezta? Bai, azkenean proiektu honetan, bai musikan eta musikaren inguruan dauden beste elementu guztietan saiatu gara, artizautzaren kontzeptua edo eukitzen, eta horretarako lantalde polit bat sortu dugu, beti egiten dugu apostua, hori gure taldearen ikusmira artistikoarekin bat egiten duten beste disiplina batzuetako artistekin hau garatzeko, eta orduan, honen atzean, dago gure soinu teknikaria Jose Lastra dena, Tio Pete estudioa bebai, dala honelako musika grabatzeko superaproposa den leku bat, eta Inge Konde eta Ilia Michelena. Harribitxi du izena proiektuak eta Harribitxiak ere egin dugu, hemen daukat. Gure logoarekin bat egiten duen diseinua. Eta hau ere, prozesua da guztiz artizautzan oinarritutakoa eskuz eginda dago, eta legutzi batzuk daude, gureak direna eta hori jantzi nahi izan dugu eta produktua borobildu,
artisautzaren kontzeptu honen baitan. Eta zer dago hemen barruan? Dana dago ere bai apur bat eskusi eginda. Hau da, gutun azal kutxa bat existiten ezena, eta enkargu berezi bat egin behar izan genuen, barruan dauden ilustrazioen tamaina horretara moldatzeko, Eta hemen, ikusten duzunez, diseinua da nahiko sobrio edo antzekoa, eta pixkanaka produktuan murgiltzen zaren heinean, aurkitzen dituzu proiektuaren tripatxoak eta informazio gehiago ere. Zer aurkituko dugu irekitzen badugu kaxa hau? Irekitzerakoan, detailetxo asko daude, Ja, bi begi, izan daitezena, Aitorren eta nire begira da, eta ikus mira. Eta irekitzerakoan, daukazu alde batetik digipack formatuan diskoa edo CD-a bera, diseinuarekin, eta barruan obra bakoitzari eskainitako ilustrazio batzuk dauzkagu. Ilustrazio hauek daude eginda mimo eta kontu handiarekin. Fijatzen baldin bazarete, hori. Daukazue, estruktura totemikoa daukan, tarot karta itxura daukan diseinu bat, Azkenean, guk musika instrumentala egiten dugunez, eta ez daukagunez hitzaren errekurtsoa, orduan irudiak guretzako eta simbologia supergarrantzitsua da gauza hauek isladatzeko, Hora sartuko gara musikan, ez dago letrarik diska honetan. Printzipioz, diska honetan ez, dana instrumentala da. Txistuak eta beste hainbat musika tresna berezi eta horren ohikoak ez direnak. Inkluso beste kultura batzuetakoak. Sorutibox, xilofono erantzerako metalofono txikitxo bat ere, bombeteak eta barra. Eta horrekin egiten dugun koktel berezi horretan, hau da aurkitu dezakezuna gure obren atzean dauden historiotxoak eta ikusteko. Obra bakoitzeko bat dago, eta atzeko partean ere bai erabili dugu hitzaren errekurtsoa. Aitorrek eta biok jarri ditugu apur bat obren tematikaren inguruko esaldiak edo behintzat adierazi nahi genuen ideia horretan nolabait kokatzen zaituen edo bokatzen duen esalditxu bet. Eta, zergaitik struktura totemikoa oso ondo ikusten delako zeintzuk diren obraren atzean dauden elementuak eta struktura honetan ikus dezakezu zein den garrantzitsuena eta ezin dauden zeintzuk ideia dauden bigarren planoan eta gainera fisiko, hau da, soilik ja estetikoki superdeigarria den produktutxu da. Papera ere bai da kalitatezkoa, hau da, bai paper loditxu bet, eta azkenean bilatzen duguna da harribitxi entzutea izatea esperientzia bat. Ez da bakarrik plataforma digitaletan ere bagaude noski, baina nahi dugu saritu nolabait melomanoari, melomanoa denari, eta holan produktua ikusi aldozu, usaindu, ukitu, entzuten duzun bitartean, eta nik uste esperientzia apur bat aberasgarriagoa dela modu honetan egitea. Hain zuzen ere, galdetu hor nizunik ertzaren, hemen ikusten dugu produktu oso bat, obra artistiko oso bat, musikatik aratago joaten dena, artisautzarekin zer ikusia duena, produktu eder bat, baina aldi berean ez dakit disken garaian gauden, Spotifyen eta YouTubeen momentuan gaudenez, badu, arriskatze punto bat alako, ez dakit proiektu landu bat egiteak ere bai. Bai, egia da, gu ere presentzia daukagu sareetan eta YouTubeen ere, badauzkagu gure kanalak eta gure Instagram kontuak eta eta bertan bagauz. Eta, egia da, gure publikoa den eta txistuari lotuta dagoen publikoa, agian ez dela gehienetan Spotify edo horrelako plataformetan sartzen dena, ezta? Ez da eurei bakarrik zuzendutako produktua, saiatu gara mundu guztiarentzako erakargarria edo behintzat alduzun heinean, publik eta publiko tarte handiena hartzen saiatzen, ezta? Baina egia da, gure publiko horrek, ez dakit igual adinagaitik edo musika estiloagaitik ere, gustoko du eta demandatzen du horrelako produktu bat. Eta gainera gaur egun ere, edizio fisiko bat ateratzen baldin baduzu, guk uste dugu zer berezia eskaini behar duzula. Hau da, eman behar diozula arrazoi bat publikoari hauze eskuratzeko. Orduan zuk oso ondo esan duzun bezala, saiatu gara produktua berari bebai balore artistiko bat ematen per se, ezta? Eta ez dakit segillo esan, honen inguruan, hau da, saiatu jarri ditugu gure gogo guztiak eta gure ahalegin guztiak, balik eta esperientzia politena eta borobilena sortzen. Eta sumatzen da, aski produktu zaindua, aski ederra, soaztu gaitezen musika ziker.
Izena bera, harri bitxi, ez dakit, hortik ere tiraka nolabait ere hurbiltzen algaren musikara. Ez dakit, pentsatzen ari nintzen, harri horrek ez, akaso pixke tradizioarekin loturaren bat, bi bizaretelako, baina bitxi ere bai, ez? Ez dakit hiru elementu horiek dauden. Ideia hartu duzu superondo, ni ideia hori ondo pentsatu genuen, ezta? Azkenean, hasieran hasi ginen repertorio tradizionaleko obrak egiten, gure obrak egin aurretik, eta hartzen genituen euskal repertorio edo musika tradizionalaren repertorioaren harri bitxiak zirenak edo gure gustakoak zirenak. Eta horregaitik gustatu zitzaigun, baina eske egia da bai, harria hitzak daukala, gure musika tradizionalaren sendotasuna eta potentzia eta presentzia hori eta kutsu hori, bi hitza bai dago nabarmenduta, txistulari duo formatua indartu eta bultzatu nahi genuelako, eta bitxia gure set instrumentala eta formatu honi eman diogun bere izgarritasuna delako erabiltzen ditugun musikatesna eta kolore desberdinak. Orduan, izena erakargarria eta polita izateaz gain behintzat gure ustetan, eta hitz bakarrekoa ere bai, niri hori gustatzen zitzaidan. Uste dut lortu dugula nolabait proiektuaren nortasuna eta esentzia hori hitz bakar batetan adieraztea. Iker, nik musikari dagokionez, ez naiz txistuaren munduan aditu egia, orden, ezin dut gehiegi erran, baina bain, eta seguraski adierazgarria da, aditua izan gabe ere, diska lana hitzerakoan harritu dit, ez? Harritu naiz, gustean, ze melodia bereziak egiten aldiren, eta gainera nola, ez dakit, erritmoekin eta jokatzen den handitz. Eta momentu batean, ez dakit errexena den, eta ohitua gaude txistu egual oso harri izatera, ez? Eta nahiko, ez dakit momentu batean geldoa, ez? Dantza astiro horiekin lotutakoa, eta kasu honetan, ez dakit, ez? Jokatzen da, gorputzaren mugitzen duzun momentu batean, ez dakit, deigarria egin zait. Zer aurkituko dugu musikari dagokionez hemen? Musikari dagokionean, sormen berriko 10 pieza izango dira, baina sormen berriaren barruan ere kontuan eduki behar dugu gure sortze prozesu horretan musika tradizionalaren eta beste hainbat kulturetako tradizioen ingrediente osagarri batzuk hartu ditugula eta gure egin ditugula. Orduan musika tradizionalaren klabetan oinarritutako musika da, baina badaude beste elementu batzuk ere. Eta egia da, batez ere perkusioari dagokionean, saiatu garela gure tradizioaren nortasuna ateratzen eta gure sentitzea eta publikoak ere berea sentitzea, kultur propioa, baina bai pilo indartzea eta horretarako erabili ditugu hainbat instrumentua. Hori biltzen da txistuaz gain bonbete, txuntxun eta danbolinekin, baina ni aldi berean ibiltzen naiz bai bonbetearekin, txindata edo plato batekin, eta badozkat ere kajoi flamenko bat pedal batekin bombo bezala erabiltzen dudana, eta gero badaukat ere instrumentu indiar bat, shruti box deitzen dena, eta da harmonio txiki baten antzekoa, da protoakordeoi baten antzerakoa, eta horrekin egin alditut nota pedal batzuk, luzaro mantentzen direnak, eta oinarri horrekin jolastuta nik bonbetearekin, bomboarekin, eta batzuetan glockenspila edo xilofono batekin egiten ditudan oinarri horiekin gehi aitorren ekarmena, lortzen dugu holako horma perkusio bat eta gainera tekstura harmonikoan ere aportazio egiten duen. Azkenean nota grabe horiek kontrajartzen dira gurtxistuaren izaera zorrotzarekin eta lortzen dugu borobiltasuna eta presentzia handiagoa. Badirudi bi pertsona jotzen ari garela, baina bi baino gehiago gaudela. Eta hori izan da, apurtxu bet, lortu nahi izan dugun efektua. Baina jotzen alduzu ez, zuzenean hor entzute ditugun soinu guztiak? Bai, azkenean diskoa grabatu dugunean, saiatu gara ahalik eta posible esan neurrian, zuzenekoetan gertatzen den berdina isladatzen. Horregaitik ere, aukeratu genuen Tigo Pete estudioa, Bizkaialdean dagoena, daukalako sala handi bat, zuzeneko grabaketak egiteko oso aproposa dena, eta, tomak hartutakoak zuzenean grabatutakoak dira. Ez dago iai artifiziorik. Egia da, diska bat izan da, eta etxean entzuteko, badaude elementu gutxi batzuk eta kolaborazio batzuk ere eukin ditugunak momentu puntualetan
ekarpen berezi bat egiteko eta gurea den formatu hori borobiltzeko, baina... Gitarran, ari zara pentsatzen? Bai, baina gitarra nik jotzen dut ere. Gitarraz. Ni txistuaz gain ibiltzen ez gitarra eta mandolinarekin. Baina eduki ditugu beste kolore batzu leku batzuetan. Eduki dugu Gabriel León edo Gabo Brown, sareetan, eduki dezakezuen kontrabasu jole itzela, Bilboko Orkestra Sinfonikoan ibiltzen da, eta beste 11 proiektuetan, estilo anitzetakoak, eta tipoa etorri zen super gustora eta super pozik gu laguntzera, eta izan da esperientzia itzela, berarekin lan egitea. Gero Pablo Gorostiza beha eduki dugu biolinean, hau ere hemengo Nafarroko Mailako Kontserbatorioan ezagututako laguna da. Eta Eneko Benito, albokaria beha eduki dugu, berez deiadar deitzen den singelan, momentu batzuetan deiadar hori egiten, ezta? Azkenean alboka eta adarraren itxura dauka, eta dauka soinu primitibo eta nortasun handiko hori, eta izan dira ekarpen txikiak, baina garrantzitsuak. Iker, musika solastea ez da erraza, honena da entzutea, baina zerbait errateagatik, adibidez, baduzu hor, uste dut bigarren kanta dena diskakoa, Vals Naif den kanta hori, nik haitu dudan, haunditz harritu datena ez, erritmo astiruago batean, akaso ez, ezagit melodikoago, Vals bat jo duzu txistorekin? Bai, azkenean, musika tradizionalean askotan erabiltzen den genero bat da. Bai, 3-4 konpasean idatzita dago, eta hori askartzen baldin baduzu, bihurtu dezakezu fandango batetan erraz, ezta? Baina kasu honetan, lortu nahi genuena Vals Naifarekin zen Pariseko Vals Muset edo kutsu hori txistura ekartzea, eta horregaitik kombinatzen dugu txistua glockenspiel horrekin, ezta? Metalofono txiki horrekin, eta sortzen da, bueno, nik bururatzen zitzaidana melodia horrekin zen, gutxo gara Amélie pelikularen antzeko ambientetxu bet, ezta? Oso parisinoa eta apur bat naif ere. Eta txikitan niri pilo obsesionatzen dinduten musika kutsak. Horiek bueltak ematerakoan entzuten zirenak, eta badauka bebai xarma eta kutsu hori. Eta orduan, polita iruditu zitzaidan horren inguruan justo obra idaztea. Iker, Amaiurko Ardoa, bertze kantetako bat, konta ikustu zerbait honetaz? Bueno, Aitorren erroei eta kulturari lotutako pieza bat, berak idatzitakoa, eta, bueno, 8 bat dauka hasieran eta gero sagardantza bat, ezta, Amaiurkoa. Eta nahi izan genuen, hori, azkenean txistua dantzarako askotan erabili izan da, eta oso lotuta dago euskal dantzari, eta kutsu hori bebai jartzea nahi genuen. Eta Amaiurko Ardoan agertzen dira bai 8koa, bai esandako mutil dantza hori, eta da zirkuluan dantzatzen den dantza bat erlojuaren zentzuaren kontra dijoana, ezta? Eta, bueno, badira gure kulturako bi erritmo oso karakteristiko eta ederrak, eta saiatu gara bi ambiente edo sortzen. Lehendabiziko partean 8koa egin dugu apurtxo bet lasaitsuagoa eta kantableagoa, eta gero bigarren atal horretan, ja dantzarako ritmoa sartzen denean, hor perkusioak hartzen da protagonismoa, eta ematen diogu beste dinamika bat, ezta? Eta azkenean lortzen den indarra nabarmena da piezaren amaierako partean. Eta baita beba izan aukera polita erabiltzeko txistuan beste afinazio batekin. Saiatu gara, kolore desberdinak erakuste aldera ere bai, txistuaren piezak aldatzean. Badago, txistua normalean 2 piezatan montatzen den instrumentu bada, eta beko piezaren luzeraren arabera, azkenengo lortzen den afinazioa aldatu egiten da, ezta? Eta hauek dira pieza batzu luzeagoak, txistua jaisten duela fatik mi bemolera, tonotxu oso bat, edo orduan lortzen da kolore bat grabeagoa, timbrea bebai gozoagoa, egurra antzematen da gehiago soinu horretan, eta oso aproposa zen horrelako obra batetan erabiltzeko. Perkusioak erran dugu, baduela presentzia, aski interesgarria iruditzen zait, aipatuzu bonboa ere erabiltzen dena, kasu honetan ez, kajoiarena. Ezagik, pentsatu zuen momentu batean erritmo edo base elektronikoekin kombinatzea, hau, ez dakit, traparena, hip-hoparena, elektronikarena? Ate guztiak irekita daude, ezta? Guri gustatzen zaigu, nolabait ikertzea eta aukera eta berriak edo bilatzea. Orduan, momentuz, disko honetan ez da sartu, ezta? Baina
sartzekotan saiatuko ginateke elementu berri horiek kriterio edo helburu zehatz batekin sartzea. Hau da, batzuetan egia da dena fusionatu daitekela eta gaur egun aski demostratuta dago hori, ezta? Baina nahiko genuke izatea egitekotan, ezta? Zeozer ondo landutakoa. Ez bilatzea fusio bat soilik modan dagoelako, baizik eta gu mundu horretan murgiltzen baldin bagara, edo mundu elektronikoa gurea murgiltzen baldin bada, izan behar da nolabaiteko kriterioa eta koherentziarekin egindako zeozer, baina ate guztiak irekita dago. Osea, txun trapak esperatu beharko du, pixkat oraindik. Bueno, batek daki. Iker, bukatzeko, gaur erran dugu, Kondestable Jauregian 7:30 eginen duzue aurkezpena, eta hor izanen dugu entzuteko aukera. Zergatik joan beharko zen norbait, aitzera Harribitxi hau? Zergaitik? Proiektu interesgarria eta berezia delako, desberdina delako. Aukera ukingo duzu, betidanik zure inguruan ikusi dituzun instrumentu batzuk beste kontestu batetan ikusteko, instrumentu eta kolore berriekin nola fusionatzen den eta nola nastatzen den deskubritzeko, eta mimo handiz egindako lan prozesu potolo baten azken emaitza horretan lortzen den emaitza konprobatzeko, eta gurea bezalako proiektuak apurtxoak bultzatzeko eta laguntzeko, ezta? Gure lurrari, Nafarroari eta Euskal Herriari horren lotuta dauzen proiektutxu hauetan ematen den laguntza guztia eskertzekoa da eta oso beharrezkoa. Eta, denbora tarte polit bat pasako duzulako eta disfrutatzen duten bi musikari ikusiko dituzulako tabla gainean. Aitor Urkiza, Iker Alvarez, hementxen Harribitxi taldekoek atera duten lehenengo diska hau, ni ibili naiz, entzuten, eta egia erran behar dut, hortxen kanta pare bati eman diedala gustatzen zait, egiten erraten dut, ez naiz ni soberazalea akaso soinu hauena, eta irutzen zait aski originala dela, merezi dela entzutea, eta hoxen, egin duten ekarpen aski berezia. Iker, gaurkoan hemen utziko dugu, zorte handiz, eta mil esker egindako lana. Mil esker zegoi, oso gustara bilena zurekin. Hauxen dena gaurkoz magazinean, bihar hortzegunean hemen izanen gaituzue.
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.